Sopuertako San Viator ikastetxeko txokorik berdeenean sartzen ari zarete. Hau Lurretik Lurrerako lehenengo DBH-ko ikasleen proiektua da. Ekologikoak gara, jantokiko hondakinekin konposta egiten dugu, landarentzako janaririk hoberena. Gure bizkartzainak landare eta animaliak dira. Orain zizareak lan bikaina egiten dute lurra mugituz. Mariborringoak izurriteak kontrolatzen dituzte. Sekretua, produktu kimikoak erabili gabe ortua izatea. Kartoiak eta moztutako belarra erabiltzen ditugu. Lurra babesteko perfecto! Ongi etorri Lurretik Lurrerako proiektura. Lurretik Lurrerako komposta. Lurretik Lurrerako kolaborazioa. Lurretik Lurrerako kontsumo arduratsua. Lurretik Lurrerako komunitatea. Lurretik Lurrerako konpromisua. Lurretik Lurrerako! Martxan gaude lurra aldatzeko eta asko gustatzen zaigu.